Donostia ere egitzi ez dela errexa. Inorketzun esan, izango zanik. Eta gaur, badiru iba oso poeta etorri gala eta metaforak erabiliz. Eta gila da, askotan entzun deula, ba, bizitza ez tala txurilla edo beltza. Eta gila da. Eta gero esan ziguten grisa baseo tartian, Eta gila da. Eta gero esan ziguten grisa tonu asko daudela. Eta egila da ere, baina guk gu nahi erritarrok, donostiarrok, nahi dutena, nahi duguna, da, ez grisiz jositako iria, baizik eta kolorez jositako iribat. Eta kolorez betetzeko gure paisaia, ba aldaketa behar beharrezkoa zan, eta aldaketa behar beharrezkoa da. Lehenik eta behin, krisira ekarri gaituen logikari buelta eman behar diogu. Horregatik, donostian, beste inongo hiriburuetan ez dagoen eredua ari gara abian jartzen. Ekonomia berpisteko planetan, hiru urteetan, hila milioi inberzio eginda, eta hiru mila lanpostu baino gehiago zuertatu dira. Politika beste modu batera egitea etorri ginala esan dut. Parte hartzea ardetz nagusia duen modu bat. Igitarrok, donostiarrok, eta kito esan diogu betiko sistemari. Donostia euskal Donostia euskal Donostia euskal zuet. Dono, naziar zuet. Naziar zuet. Naziar zuet. Naziar zuet. Naziar, Dono, naziar, Dono, naziar Lana egiten ari zarete. Bejon deizuela, eta horrela. Donostia, erreferente bihurtu da pakeara ikitzeko prozesuan. Aieteko konferentzia jaso zuen iriak, alkateen kongresua ere antolatu zan, harreman azendoa mantentzen dia hainbat eragilekin, aieteko palazioa erreferentzi nazioartekoa bihurtu da. Gehengoa lortu ditugu, udaletxean, eskubideen defentzan, baita ere, Euskal Presoen eskubideen defentzan ere oraindik ere astuta jarraitzen dutenak askorentzako. Arro, oso arro gaude gure herritarrez. Donostiako alkate izatea luxu bada, baina ez glamurrengatik edo argazkiengatik edo fokoengatik ez. Luxu bada ditugun herritarrengatik, zuengatik. Zuekin oso erresa baita hiria eraldatzen jarraitzea. Zuekin oso erresa delako, lan honi goizero goizero ekitea. Zuengatik eta gurengatik irabaziko dugu. Gora aldaketa eta gora donostila.